antolatutako dantaldeaz gain, 2000 eragilek hartu bai dute parte, datorren maiatzaren 31ean, ekainaren 1ean eta ekainaren 2ean, ba, hiri honetan ikusi eta gozatu izango degun guzti horretan, eta hori da, niretzako behintzat azpimarragarriena, ez? Olatutalka no solo es en el centro, Olatutalka llega a toda la ciudad, y este año también, llegamos a toda la ciudad. En cada uno de los barrios hay un Olatutalka gunea, hay un espacio Olatutalka, en donde se van a realizar diferentes actividades.